Europako Parlamenturako hautezkundei begira, Otsailean hasi zen EH Bildu bere programa lantzen eta prestatzen. Hasieratik oso espiritu parte hartzeaile batekin. EH Bildu lantzaioak egin ditu etxe barruan, programa lantzen joateko, eta herritarrei eta herri honetako sektorei begira bere iritziak eta ekarpenak jasotzeko prozesua martxan jarri du. Ue gune dela, herritarren iritziak jasotzeko, edo herri honetako borroka sektorialekin e, bereiekin konpartitzeko e, gure programaren ardatzak eta batez ere bereien iritziak eta ekarpenak jasotzeko. Hori da gure helburu hasiratik eta horrela osatuko dugu gure programa Europako Parlamentuari begira. Gaur, Donostiako kampusean gaude ikasleekin eta gazteekin hitz egiteko. Bereien iritziak eta ekarpenak eta proposamenak ezagutzeko eta jasotzeko. Jakiteko beraiek Europa nola ikusten duten, zeintzuk diran beraien lehentasunak, zer espero duten Europatik eta zer aldatuko luketen. Horretarako etorri gara gaur Donostiako kampusera. Zergatik asteekin, ba, bereien iritziak eta ekarpenak bere biziko garrantzia dutelako EH bildurentzat. Beste sektore batzuekin batera, bereiek direlako krisiak gehien kolpatu dituenak. Eta bereiek direlako e, arnaz freskua Europako e, parlamentura guk emango dugun e, bidearekin, emango dugun diskurtsoarekin eta manai dugun programarekin E bereiek emango digute haize fresko hori. Bereiekin batera egin nahi dugu guk bidea baita Europan ere. EH Bilduk eskertu nahi du gaur gazte eta ikasle hauen konpromisoa eta gure konpromisoa itzuli nahi diegu beraien borroka Europako parlamentoan txertatuko dugula bermatzeko.